Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, egun iluna dugu gaurkoan. Gaur eguerdi partean fronte hotz bat sartu da, tenperaturak bera egin du, Euskal Herri osora zabalduko da eta kostaldean haize ufadak indartsuak izango dira. Esaten dute Blue Monday urtarrian izaten dela, baina giro goibel honekin gaur ere izan zitekeen. Martxoak 3 beti izan da nahiko tristea euskaldunontzat. Urtero aipatzen dugun bezala 1976an, gaurko egunez, Gasteizko martxoaren 3ko sarraskia gertatu zen. Espainiako poliziak tiroka 5 langile hil eta 150 zauritu zituen. Gasteizko San Francisco elizan ikasle eta langile bilkura bat gelarazteko. Errepresio krudela, berunez berrez artea, diruaren erregela. Batzuentzat zaurilatzak, besteentzako kartzela, Martinez ozioko dolez, idatzi zigun eskela. Burgezet jauregia. Handik 3 urtetara, 1979ko martxoaren 3an, Soriako kartzelan zeuden 23 euskal presok zainak moztu zituzten. Horietatik 11 Soriako ospitalera eraman zituzten, eta gainerakoak espetxean bertan hartatu zituzten kartzelako medikuek. Diote enbesteko odolputzu utzi zutela, guardaren bat zorabiatu ere egintzela. Baina egutegian atzera egiten badugu beste gertakari latz bat topatu dezakegu. Gaurko egunez 1784an Lapurtarren deportazioari hasiera eman zitzaion. Lapurtarren deportazioa 1784ko martxotik urrira gertatu zen. Frantses agintari iraultzaileek Lapurdi hegoaldeko hainbat herritatik Landetara eta Frantziako beste lurralde batzuetara herritarrak kanporatu zituztenean. Sarako eta bestelako gazte batzuek armadari desertzio egin eta bortziri eta baztanera ies egin izanaren aitzakietan Jacques Pinet eta Jean-Baptiste Kinabake konbentzioaren herri ordezkariek hainbat herritako biztanleen deportazioa agindu zuten bizilekutik 20 leguatara gutxienez Landetara eta urrunago. Bitartean, herri horietan erreketa, lapurreta eta gehiegikeria ugari gertatu ziren. Deportazioaren kopuruetan, astokotariko estimazioak egin dira, 100 herritarretik eta 3000tik gora izateraino. Eskual semea, arma hori eskutan, armen hartzera deitzen naute, frantsen aldera. Armen hartzera deitzen naute, frantsen aldera. Eskualerritik urrunduz, datzerrirat joana, azene garra entzunen duzu. Zenbakien dantza horretan gabiltz gaur egun baita ere. Aste batean, Ukrainatik 1 milioi pertsonek ihes egin dutela estimatzen da UNHCR-en arabera. Hildakoen datu zehatzik ez dugu. Astebetean 227 hil direla jakinarazi du Nazio Batuen erakundeak. Dena dela erakundeak argitu du datu hori urrun dela egiazko izatetik. Ukrainako agintariek emandako datuen arabera, instituzioek iradoki dute 2000 herritar zendu direla dagoeneko. Arian saioko lankidek informazio landuago eskainiko dute eta guk gertatzen ari den biztatik galdu gabe ihes-bide bat eskaini nahiko dizuegu gaur. Eguna goibel dago, baina 2 ordu hauetan zuek alaitzen saiatuko gara. Edo behintzat mundu zoro honen erdian babes txiki bat sortzen saiatuko gara. Eskuekin maitatzen dute elkar. En las peores estampas, en condiciones famélicas y con todo en su contra. Aragiaz tago seten sabelaz. El amor de los pobres no sale por la ventana aunque el dinero entre por la puerta. Ez daukate nola eman bestela. Que nunca entra, aunque no haya ventanas.
Arte eszenikoak izaten dire gure arma eta pilula ostegunetan eta bertan topatuko dugu aterpea gaurkoan ere. Gaurko egunez hiltzen Margarit Duras, idazle eta zinemagile frantsesa. Hainbat eleberri argitara eman ondoren, ospe handia lortu zuen En Bagage contre le Pacifique obrarekin. Ozeano barearen aurkako urresia. Bereak dira besteak beste, L'esquer moderato cantabil, L'après-midi de Monsieur Andesmas, Détruire, Dit-elle, L'amour eleberriak. Jo, frantsesa ikasten ari naizela bakizu eta hemen txijarria zuelana. Hoietako batzuk zinemara eraman dira. Zinemari ere ekin zion berak, Hiroshima, Mon Amour, La Musique eta India Song pelikulak egin zituen besteak beste. Filme bitxiak egin zituen bai abanguardistak eta esperimentalak. Bere lanetan errepikatu egiten dira, gai asko. Ala amodioa, desio debekatu eta absoluto baten bila aritzea, irudiarekiko edo begiradarekiko obsesioa, beti bi alderekin batetik, zoriona lortu nahi den objektua eskuratzeak sortua, eta zorigaitza bestetik, alakorik ez eskuratzerakoan. Durazen pertsonaiak, emakumezkoak gehienetan, binomio horretan aritzen dira, amodioaren, desioaren, erotismoaren eta pasioaren zain. Dire tout ce qu'on a pensé, là tout bas, ça se fait pas. Ça se fait pas, allez je t'aime, au premier regard le tandem, ça se fait pas, ça se dit pas, ça se fait pas de taper. Ba ezurraragizko hurrengo pertsonak osagai hoiek guztiak batzen ditu. Emakumea, frantsesa eta pasioduna. Gaurko egunez jaio zen Ariane Munchkin 1929ko martxoaren 3an frantziar zuzendari eszenikoa Tragatu Soleleko eguzkiaren antzokiaren zuzendaria eta gidoilari eta baita zinema ekoizlea ere zenbat gauza egin dituen. Antzerkiaren munduan interesatzen hasi zen Oxforden Unibertsitateko antzerki konpainia bat aurkitu zuenean. Frantziara itzuli zenean, antzerkiaren munduarekiko zuen grina handia zela eta elkarte bat sortu zuen, Parisko Association Théâtrale des Estudiants, Sorbonne Unibertsitatekoa. 1964an, elkarteko beste kide batzuekin, ala nola Philippe Léotard eta Jean-Claude Penchenatekin, Agien Mujniskinek Théâtre du Soleil konpainia sortu zuen. Théâtre du Soleil Vincentzko kartuxo egin dago, kulturari eskainitako tip bat da. Parisondoko Vincentzeko basoan ezkutatuta dagoena. Han, 4 antzoki daude. Théâtre de l'Aquarium, Théâtre de l'Épée du Bois, Théâtre du Chaudron eta Théâtre du Soleil. Dantza eskola badago eta ukuiluak. Iraganean leku hau arma fabrika bat izan zen, baina Ariane Munchkinek kultura sustatzeko leku bihurtu zuen. Arma gutxiago eta kultura gehiago. Me da pena que se admire el valor en la batalla. Menos mal que con los rifles no se matan las palabras. Menos mal que con los rifles no se matan las palabras. Jarraitu ezagun aktorekin. Gaurko egunez jaio zen Jean Harlow antzezlea. Gazterik hiltzen eta etzuen film askotan parte hartu, baina 1930ko hamarkadan oso ezagun egin zen. Ernest Lubitschekin hasi zen zineman lanean, The Love Parade pelikulan, eta Frank Caprak zuzenduriko Platinum Blonde filmak eman zion gerora Harlow izengoitia. Hells Angels, The Public Enemy, Red Dust pelikuletan parte hartu zuen. Eta gaurko egunez jaio zen Ainara Ortega Barrenetxea, aktore, musikaria eta abeslari hernaniarra 2004an Iñaki Salvadorrekin batera Te doy una canción izenburupean abiatu zuen beste bi musikariren musikarirekin autore, kanta, jasa eta olerkiak uztartuz eta ordutik abeslari musikari zein estudioko lanetan aritu da Carlos Jiménez, Juancho Severio, Amaia Zubiria, Francisco Herrero, Javi Aria, Luis Camino, Angel Unzun, ere Alberdi edo Niko Etxartekin beste bate musikarirekin ere. Jaz giroan luzaroan aritu ostean, 2019an bere bigarren disko lan argitaratu zuen beste formatu eta estilo desberdinean, Onin izenekoa, lesakako errekari, bizitzari eta heriotzari eskainia. Zubi baten gaini, honi, antzintik banekin.
Ba, Euskal Doinuak jazz girora eramaten ere ikusi dugu, esaterako Igelaren bandarekin, azken urteetan Vicente Martínez. Baina gaur Oskorriren doinuetan ariko gara berarekin, bere bakarkako lehen lana aurkeztuko digu, gitarra eta guzti dagoeneko soinu probak egin ditugu hemen. Eta Idoia Bera Tarbide eta Iraia Elias sortzaileak elkarrizketatuko ditugu kafe hutsa tartean. Agenda berreskuratuko dugu. Asteburu honetan antzukitan baino goxoago ez gara inon egongo. Ba, sentitzen dugu, baina asteburu honetan hotzetik jarraituko dugu eta zaparrada batzuk ere botako ditu. Ostiralean giro hotza izango dugu, gehienez 11 gradu. Larun batean, 700 metrotik gora, elur apur bat egin dezake, bereziki egunaren lehen zatean. Eta ni Euskal Meten estudio zentraletatik gaur bigarren kafea egiten eguraldi iragarle zinguratu nahi, zaizue, martxoak iruditu gaur eta osteguna da. Buru makur bazabiltzate geratu gurekin eta bestela ere bai ongitorri guztioi eta gozatu gurekin horrengo 2 orduetan. Zuekin Jaun Andreo gaur orkezpen berezirik izango ez zuen emakumea. Oiana Maritorenak, enbe! Atxaleon! Ze presioa jartzen didan. Gaur eguna bezalaxe udazken kolore soinekoaz etorri eta udazkena udaberri bihurtzen saiatzen ari den emakumea. Goiuri ezei zarandi, arratsaldeon! Arratsaldeon! Eta izketan ari zaizuena, Uinigo Asensio Lurbide gaur, ostegunak niretzat badu astelen kolore puntu bat bai? Atzoko inauteri osteko ajea, ez dut oso ondo gogoratzen, baina gaur ja tristura guztiak etorri zaizkigu gainera. Tira, nahiko ondo gabiltza, bigarren kafeak gaur zenbaki borobila urte betetetxoa dugu. 350 saioa osatuko dugu zuen laguntzaz, martxoak iruditu, arratsaldeak 4 eta 12, eta hemen ere 3 gara martxoa bezalaxe baina segituan, laukote osatuko dugu gure lehen gonbidatuarekin. Esandakoa, ongi etorri guztioi, naiz irratira, hau bigarren kafea da. Olaia Intziarterekin abiatuko dugu gaurko saioa, izan ere gaur ordizian eskaintzekoa zen kontzertua bertan bera geratu da. Ba, nonbait faringitisak edo, ez darriko gaitzak minak jota, ba, ezingo du abestu, baina guk behintzat gaurko saioa bere martzianoak kantu honekin abiatuko dugu, hemendik besarkadatxo bat, Olaia Intziarteri, sendatu, eta, bueno, ba, data berria egokitzen denean guk ere entzulei jakinaraziko digu. Baina gaur, ez da dia inor joan ordiziara behintzat, Olaia ikusteraz, ez duzu bertan topatuko. Hemen hasi zaizkigu mezuak heltzen entzuleenak eta gorkak dio, kaixo, Goiuri zapia ze polita. Bai, tanik pentsaudet, ze zapi. Pentsatuko du agian hau zapi bat dela, baina soinekoa da. Izan ziteke nola zapia handi bat, ez? Pixkate, bueno, bularralde guztia estaltzeko tala, baina ez da. Hala ere, bueno, hemen dio gorkak, ze zozketa, ze intriga. Baten faltan bi zozketa. Urrengo asterako proposamen musikal onaskoak dakartzagu, eta, bueno, euretarako sarrera bine izango ditugu zozketatzeko, beraz. Hala, ja ez dago intrigarik, ja kontatu dezu. Ez dakigu norentzako. Bale. Bai, ongi da. Eta mentxe gorkak, zorionak Ainara Ortega, nahi dut ezagutu Laister kopak antzez lana dator. Hori ere, bai. Hernania dator, eta larun batean berriz agarrotegia dut Hernanin. Gorka, tio. Astebururo sagardotegia? Baina nola da posible? Eta geho gorputla lirain hori nola mantentezu gorka, inbeste sagarrotik, inbeste parrandata. Esango nuke, Mendi asko fungo data.
Oiana Maritorena genbe, zein da zure maite duta? Begira, maite dut trenean noizean behin bidaiatzea. Egia da, ohitura handirik ez daukadala, edo ez dudalako askotan bidaiarekin behar, Tolosara zoritxarrez ohitura hartu dut kotxez etortzekoa, eta batzutan trenez etortze hori zederra den horre xeri, lasai ordu erditxo badaukazu zuretzat, zure gauzak egiteko, egia danik beti aprobetxatzen dudala zerbait egiteko, eta ikaragarri gustatzen zait. Ikaragarri gustatzen zait ere bertan sortzen dena, joan den astean trenez etorri nintzenan adibidez, hizkuntzan istasun ikaragarria sentitu nuen, ondokoak arabiarrez ari ziren, beste aldean euskaraz, gazteleraz, eta oso politia iruditu zitzaidan. Momentu bat non, hizkuntza askor nasten ziren, eta oso ederra. Baina ez dut maite, askotan trenean jendeak mugikorra ere nola erabiltzen duen. Bat deia entzuten hasten dela, bestea teklatuan soinua duela, bere musika entzun beharra barkatu. Jarritzazu aurikularrak eta entzunzuk nahi duzuna. Bueno, nik aitortu hor dizut, bakarrik balin banoa trenean, batzuetan musikaren ez dute eskertzen, baina batzuetan jendea joaten da bideoiak egiten familiarekin, eta altuan gauza kontatzen, eta batzuetan interesgarriak egite zaizkit. Lehen gurtean entzunion emakume bati, jaungoikoa azaldu zitzaiola, ametxetan, eta esan ziola dibortziatu egin bertzuela. Eta hori kontatzen ari zen trenean, hori esaten zuen berak, eta kaso egin beharko diot, ze jaungoikoak esan dit. Baina hori bai paradoxa. Jaungoikoak esatea, haizu, banandu egin behar duzu, zuk jaungoikoaren izenean, zin egin duzunean, betiko amodioa eta bizitzan, nola esaten da gauzaiek elizan esaten diena, gaixotasunean eta osasunean, eta beraztasunean eta txirotasunean, eta Baina hori kontraesana. Baina hori dira, Eliza instituzioaren kontuak. Jaungoikoa gaineti dago. Jaungoikoak nahi duena egin dezakela. Eta orduan emakume honi esan zion, dibortziatzeko. Eta orduan emakume honek esaten zuen, baina nik nire zen narra maite dut, baina jaungoikoak hau esan baldin badit, hau egin beharko dut. Eta hori, trenean kontatu zuen, eta ni bakarrik nindoan Donostira, eta izu oso ondo, oso ratu ona pasa genuen, emakume arketanik. Bai, nik nahiago dut nire tartea hartu, eta nik zerbait entzun nahi badut edo ikusi, ni izatea hori erabakitzen duena, egia esan. Bai. Bale ba. Nik aukeran ere bai, ala ere, eta regetoia metroan daramatenakola, ozen, bueno, hiek etzin ditut jasan. Garai batean Renfek oparitzen zituen aurikular batzuk, txarraskoak dena esan behar da, hori uste dute Edonorren belarritarako, ez dakit, garai bateko txitxarron alta ozen ondoan gauzoa pasatzen okerragoa izango zen, baina, behintzat, nik uste indirektan modura jendeak ulertzen zuen hori norbera jarrita, bainontzeko enbazu ezetxiko zala, eta ez dakit asko. Baina horiek bidai luzeetan ez hurbileko zerbitzuan. Nik uste aurikularroi balio zutenarekin hurbileko zerbitzuan ere kobratzen, biletea Donostiatik Tolosarako txartelak balio duenarekin aurikularroiek balitzeko sobra. Sedez. Beretzen ari zara berriro gurean. Entzuten ari garen hau Keu Agirretxea duela egun 2 edo 3 kaleratu zuen bere 3. singela Olimpia, atzo aritu ginen berarekin izketan, gratitik kanpo. Bueno, lana lepo, Pablo Novoarekin ere proiektu bat Galizian grabatzen, berea ere bukatzen, ez daki ziur apirilerako edo maiatzerako. Bueno, kontua da, bat edo beste bukatzen dutenean etorriko dela, onuntza bigarren kafera gurekin aritzera. Beraz, hemendiken animo asko, horrela 2 proiektutan batera sartzen den jende honi. Ez zarete bakarrak eta ondo izate. Goiuri ez eizarandia, ari zara parrezkata ez dakiz zergatik, baina zein zure maite dut. Kontatu ezaket zergatik? Oixe. Zure ama kargazki bat bidali didalako. Ai, ama. Ai, ama. Ez dakit kontatu zizteke, baina baiet esan dizut. Hori ez, baina maite dut azin da. Bale. Argazkia komprometitua da? Ez, argazkia da, beak inauterietan ateratako argazki bat, eta ni agertzen nahi zor momentu batean, eta hori xe. Zure maite dut dago, Juri? Bai. Nire maite duta da, gaur, Eusko Legebiltzarrak onartu egin duela, berditasun legea. Eta egia esan, gauza asko kanpo geratu dira. Hala ere 2005ko legea indartu egiten du, beraz aurrera pauso bada, baina gian zakit gauzatxo batzuk, zaintzaren kontua, etxeko langileen kontua, gauza horiek kanpo geratu dira, baina hala ere, esan duan bezala aurrera pauso bada,
Beraz, hori maite dut eta aldaketa batzuk ekarriko ditu lege honek. Tartean, biktimen arretarako sistema indarkeria matxista mota guztietarako zabalduko dela. Modu honetan, bikotekide hoiengatik edo familia kanpoko norbaitengatik jasandako erasoen biktimak ez ezik, sexu esplotazioaren biktimei ere arreta eskainiko zaie. Eta hori oso garrantzitsua iruditzen zait, ze indarkeria matxistaren mailarik gorena iruditzen zait. Sexu indarkeria eta sexu esplotazioa eta prostituzioa. Eta pornografia egin ere bai. Eta beraz oso interesgarria iruditu zait, behingoz eta bazen garaia, sexu esplotazioaren biktimen harrerako sisteman sartzeko kontu hau. Iez egin nahian, ondoratzeko zorian, zupiztutako zutan, eretzen ari zara, berriro gugean. Nere maite duta da musikarien arteko elkartasuna edo elkarre laguntza. Egia esan, sentitzen dut justua dela, zen niri egokitu zait beste lagun musikari batzui trasteak ustea estudiora doazenean, eta ni gaur dagokit estudiora grabazio batera sartzea, eta lagun batei galdetu nien, izut, hauta beste da, nik badut bat, instrumentu bat, kontrabajo bat oso ona, eta etorri eta probatu zibonon etorriko zeizu, eta gaurgo izan bere etxera joan naiz, eta lapurtu diot kontrabajo oso on bat, gainera, historia handia duen kontrabajoa, eta oso eroso sentitzen nuen, eta badezpada, bi kontrabajoekin nora estudiora, eta geroan Inigo Irazokik izango du, hau edo beste edo ze aukeratu edo nondik atera soinurik onena, baina, maite dute. Hori, musikarien artean, batez ere ez, grabazioetara guazenean ere, eramantzak amplia edo hartu beste gitarra hori, edo probatu hau, edo gauz horiek, beraz, Xabi Zeberi hori mendik, besarkada bat, eta eskerrik asko, Xabi. Arratsaldeko 4 eta 22 Alos Kuarteten oinutxi gari gara entzuten, eta kantoren ostean, gure lehen gonbidatua aurkezteko moduan ere izango gara segituan. Pentsa, Xabi Zeberi horekin, ordutxu batzuk pasatakoa izango den musikaria. Vicente Martínez izango dugu segituan gurekin bigarren kafean.
Udazkenean izan genuen Vicente Martínezen bakarkako lanaren berri, txoria buruan eta ibili munduan arke berrentzunara zizizkigun, eta kaso berpentsatu, Oskorriren erruz hain ezagunak eta hain gureak diren doinuak. Batzutan mantra baten modura eusten diren nota pedalak oinarri, besteetan bakarrik ari den gitarristaren askatasuna, gitarrak mandolin eta gitarraren arteko bidean diren instrumentuak, ampliak, pedalak, luperrak edo errepikatzaileak, horrela ibili gara gaur soinu proban ari hitz euskalduna topatu nahien. Kontua da sokartean ibili dela urtetan Vicente Martínez, baina baita musikari artean, oholtzetan, izan Irutrukun, Igelaren bandan, Oskorrin, edota duela gutxi hortxe Vicente eserita dagoen aulkian eta ia primizian, hautsida anforaren bira zetorrela kontatu zigun Ruper Ordorikarekin. Horren inguruan ere galdetuko diogu geroago, baina horixe da kontua. Musikari artean eta sokartean aritzetik, sokak bide lagun bakar izaterako pausua eman duela Martínezek eta lan hori aurkeztera etorri da gaur gurera. Tira, eki guzti esan behar badugu bakar-bakarrik ez da arituko. Datorren ostiralean Lugaritze kulturetxean eskainiko duten emanaldiaren aitzakian egindu bigarren kaferako bidea eta bertan Lugaritzen musikari bakarra izango da, baina Ahatik dantza konpainiako Aimar Odriozola eta Leire Romerore izango ditu bide lagun Vicente Martínez. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon, eskerrik asko. Bueno, kontatu dugu, sokartean ibiliko zarela, dantzariakor lagun, baina hau, galdetuko zizuen, hainbeste urte, hainbeste jenderekin, hainbeste musikari, eta batean bakarrik, eta bueno, bide lagunera izan den gitarra. Bai, nire buruarekin, bai. Bueno, apur bat, pandemiaren konsekuentzia txiki bat izan da, ez? Ematen du urrun dauela, zorionez, ia 2 urte dira konfinamendu gor ura jarri zigutela, eta bueno, garai harretan, zeo zer egin behar zan, eta nola musikariok ezin genuen etxetik urten. Oraindik ez da inventatu etxetik etxera intxeatzeko sistemarik, eta bueno, esan, bueno, hemen zeo zer egin behar da, zerbait egin behar da, burua, en fin, ez erotzeko eta eskoak okupatuta aukitzeko ere. Eta honela hasi nintzen, jolasten kantu ezberdinekin, probatzen kantu bestea, eta polipoliki kantu hauek etorri zian oso modu naturalean nire eskuetara. Autoterapia ere akaso bada, txoria buruan eta ibili munduan hau, ze deno behar genuen etxean, gure terapia partikularra, musikan topatu genuen, babesleku txori eta uste dut Vicentezuk ere, alaxe topatu zenuela ez da? Bai, badu terapia puntu bat lan honek, baina gero egia esateko esan behar da, claro, musikariok, behintzat nik, eta batez erazkenen urtetan, claro, denborazko pasatzen dugu bakarrik, gure instrumentoa lantzen. Eta alako batean, esan, bueno, agian ez da hain ez naturala alako batean nik egunero egiten dudana plazaratzea, hain zuzen ere, ni bakarrik aritzea gitarrarekin, ez? Eta, bueno, apur bat, ez da gitarpegi gorra jarri, apur bat usarta izan, eta, bueno, gero, inguruko jendeak izan zidan, merezi zuela eraikitzen ari nintzana ateatzia, eta hola zen. Noski, merezi zuela, gozatu edar hartu dugu azken asteetan diskoari bueltaka. Bertan, azkenean, Oskorriren kantuak izan dira, protagonista eta hori ardatz, baina trebatzen lan horietan, etxean, terapia hortan zen biltzala, beste proiektuetako eta beste zure ibilbideko momentu batzuen kantuak ere agertzen hasi ziren eta gero egin zenuen autua, oker ez panaiz, Vicente? Bai, hori da. Osea, ni bizi guztian nabil, pizkatopikoa baldin bada ere, euskal musikaren esparruan, eta hor niretzako sartzen da bai doinu sarra, bai berso doinua, bai doinu modernoa, bai batzutan rockeroagoa, bai batzutan tradizionalagoa, baina niri gustatzen zait hoiek modu instrumentalera pasatu nire gitarrarekin, eta probatu ze ateratzen danez. Eta orduan, hainbat aukera zeuden, baina, Oskorrik nolain beste kantua egin dituen bere bizitzan, bere karreran, eta gainea kantu guzti horiek nola nere barruan dauden, pizkan ere disko gorrean daude sartuta, ez? Eta alako batean, iruditu zidan oso polita izan daitekela, bigarren begirada bat ematia kantu hauei, ez? Pizkat bere ohiko bidetik, bere ohiko
betiko buruan dugun sonido hori, kantariak Nacho Anton, Oskorriren sonido, instrumento askorekin, eta esatea, bueno, zerbait ezberdina ingo dut, eta holaxe izan zen. Eta aukerak eta beraz, Oskorriren, ez dakit, kantu zerrenda, Oskorriren agurreko kontzertuetan setlistak osatzeko ere, zelan izango zen ituzten buruan, pentsa hau dena disko batera eramateko, ez? Hor batzuk kanpora, besteak barrura zein izan da irizpidea, edo zein izan zen hautatzeko bidea? Bueno, ez da oso gauza zientifikoa bada, baina ez da oso gauza raroa. Bartu kantu asko, probatu, eta gehien gustatzen zaizkidanak aurrera atera. Ez da formula magikorik, ez? Badira batzuk bidean gelditu diranak, agian beste batean ateako dira, agian ez, gitarra batekin bakarrik aritzeko, agian kantu guztiak ez dira proposenak, edo auskalo ez. Beraz esan daiteke gitarrek aukeratu dutela, repertorio nolabait. Bueno, gitarre baino gehiago ideak, ez? Idea da gitarra batekin, ze gainera badakizu gaur oso erreza da gitarra bat grabatu, gitarra horren gainean bigarren bat, bigarren gitarra horren gainean. Eta itia horlako iaia orkestatxo batzuk osatu ez, baina nik esan nuen hau, izan berda gauza natural bat, eta gainera gero zuzenera eramateko erreza edo trampari gabekoa ez. Orduan, esan nuen, haizu, hemen gitarra batekin egin behar da, nahi duzun laguntza guztiekin, errepikatzaile, looper, kiribiltari, pedal horiek, en fin, laguntza horiek, baina ez, kantu guztia dut egin da gitarra batekin. Kolorez berdinak, akustikoak, elektrikoa, baina gitarra batekin. Beraz, publikoari ere entzuleari looperra kaso ezagun egingo zaio, baina bada ezpada, looperra da pedal bat, nun gitarraren soinua heltzen den, musikariak grabatzeko botoi bati edo ematen dion, zapaltzen duen, iraupen batean hori gordetzen duen, eta berriro zapaltzerakoan grabatu den hori hasten da erreproduzitzen. Eta musikariak horren gainetik jotzen du berriro. Inoiz pasako zitzaizuen kaleko musikariekin ere ikustea jendea, eta esatea, ui ama, baina hor badago perkusio bat, eta hor badago baju bat, eta ez da bera egiten ari. Normalean bintzat, looperaren bitartez egiten dira, eta grabatzen dira, gitarra kolpatuz, eta horrelako gozak eginez. Eta hori baliatu du, kasu honetan, Bixentek, baina beraz, grabazioa kolpe bakarrekoa, izan da, goiti berakoa. Bai, izan da, gainean ere etxeko estudio txikian egin nuen, jarri mikro aurrian, jo, eta ziratik bukaerara kantua, ez trampari gabe. Aipatu duzu, gitarra ezberdinak, elektrika, akustika, lehen aipatu dugu ez, gitar mandolina edo nola mando gitarra edo nola ditzen diozue? Bai, hori da, mando gitarra, hori da, amabizokako gitarra txiki bat, nunbait mandolina eta gitarraren arteko soinu bat daukana. Baina, gitarristikoki, esan daiteke esparru asko jorratu dituzula, bai zuri bilbidean, aipatu dugu lehen ez, eta zuk esan duzu, rockean, edo jazzean, edo eta musika herrikoian, edo alor askotan, baina gitarra teknikaria egokionez ere gauza asko entzun daitezke, eta askatasuna handia ere bai, ez, jotzerako orduan, ara eta ona ibiltzeko, gitarraren baliabide guztiak edo jorratzen ez. Jesus, zehitz goxoak. Hori da, sentsazioa ez da egitei. Niri gustatzen zait akustika, gustatzen zait elektrika, gustatzen zait puarekin jotzea, gustatzen zait behatzekin jotzea. Eta orduan urteen ostean azkenian, apur badakit guztiana, eta dana gustatzen zait ateratzea, eta taula ez dago ere misterio gehiagorik. Horixe denetari dago, behatza, pua, akustika, elektrika, hemendik eta handik. Eizue, aipatu bezala goiti bera, grabatuta, gitarraren laguntza utxez, gaur pedali gabe, etorri zaigu bigarren kafearen laborategira Bixente Martinez, baina ondo baderitzozu lehenengo kantua entzungo dugu hemen, zuzenean, bigarren kafearen laborategian, aita semeak izango da lehen, ez da? Hori da, aita semeak berzio berezi bat. Ez du orkezpeni behar aita semeakek, baina bertsio honek entzutea merezi du, beraz zaudete hor. Segundutxo bat beharko dugu, eta orain bai,
txartel bat falta du kamaretako batean, eta nahi du ondo gordeta utzi, Bixenteren lan hau, beraz, itxointzazue hortxe, segundu batean, eta segituan gara zuekin, lehen kantu hau entzuteko moduan. Gelditu makinak. Sarrera honetarako Anariren Piromania kantuaren letra errezitatzea egokia litzateke. Paperekoan bagina, linka ere soberan ez. Ez da kasua eta ez goaz. Abestirako lotura den, esanai agerikorik gabeko izki multzo amaigabe hori diktatzera. Kotxean sartu eta basuan sua piztera ere ez. Bai ordea, larreak erretzearen prozesuaz aditu eta arituekin hizketan jartzera. Zer da larrea garbi egotea? Maiko lehen kolpera Iker Elosegi gonbidatu dugu Euskal Herriko Laborantza Ganbarako arduraduna. Zer landu larreak erretzeak? Bigarren asaltora berriz, Aitor Bazterrika basozaina dator. Horrez gain, pilul natala ere izango dugu eta bertan sua pizten abil askoa den bat, Nor eta Danele Sarriu arte. Bada ez bada, segurura jo dugu eta poispoloen beharrean irakurgai gomendioa eskatu diogu. Dena prest dagoenez gero, eman zaiegon zu Gelditu makinak saioaren 19. atalari. Jada entzungo dituzue Gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Boren bai, bigarren kafearen laborategian, Vicente Martinezek eskainiko dugu. Aita semeak, nahi duzunean, Vicente.
Hortxe lehena, gero bestia izango dugu Vicente Martinezen eskutik, aita semeak entzun duzue, entzun eta ezagutu ere bai, aipatu duen bezala soiltasunean eta biluztasun horretan prestatu duen disko eta lan berezi honetan, eta lan hori zuzenean ezagutzeko aukera ere izango dugu, izan dugu dagoeneko, eta izango dugu Laster, datorren ostiralean hilaren 11an Lugaritzen izango da, edo izango dira, zanda bezala, Vicente, zehortxe bidelagun izango dituzu, Ati konpainiako bidantzari, nire aipatu ditugu, Aimar Odriozola eta Leire Romero, teaserrean ere ikusi ditugu, YouTubeen dagoeneko, eta ikusgai dagoen bideotxo horretan, eta hortxe nahazten dituzue, Oskorriren kantuak, gitarra hutsa eta bidantzari, emanaldi berezi eta goxo osatzeko, nolakoa da emanaldia? Bueno, idea zan, ni ikustea ordute bat gitarran zoragarria da. Baina, apur bat zoragarriago bihurtu daitezke, osagarri bisual batekin, ez? Eta pentsatu nuen, oso ondo eskonduko zala dantza koreografia bat musikarekin, ez? Eta hola kontaktatu nuen Atik dantza konpainiako jendearekin, Aiertpeo biderekin, laguna eta gauza batzuk egin ditugu elkarrekin. Eta bera proposatu zigun bi izen hauek, bi gazte hauek, Leire Romero eta Aimar Odriozola, eta egiten dutena beraiek da dantza, kanta batzuk, ez danak, kanta batzuk, dantzan jarri, esaten dana. Ez da dantza tradizionala, ez dia inariak edo fandangoak, dia da gehiago pizka dantza kontemporaneoa edo. Nik uste dut Irurun artean, nire gitarra ezberdinen artean, kolorez berdinak eta dantzarien aportazioarekin, uste dut oso espetakulo goxoa, bai entzuteko eta bai ikusteko sortzen dela, ez? Aiertpeo bidea aipatu duzu eta bihar izango dugu gurean, eta gainera, belarritik tirako diogu, datorren ostiralean kontraprogramazioa ere egingo dute, eurek ere badute euren beste proiektua, murgildu gaitezen urbizitan aurkezteko intentzioa, beraz, esango diogu, atzo Vicente garpegi arraroa jartzen zuen honekin guztiarekin. Nolakoak dira eurekin entxeguak, ze diskoan aipatu dutez, gitarrista ezela askatasun handiarekin ari zarela, baina dantzariak izaten dira, ez, tempoaren oso, zale, beharrezkoa dute, tempoa, euren pausuak mugitzeko, eta horrek musikarire pixka lotzen du, ez, batean atzean baterista bat erritmoa lotzen balego bezala, da nola sentitzen duzu, edo mugitzen zarete hirurok aske, lan hau orkesterakoan? Lan honetan kanta guztiak ez dira berdinak, batzuetan improvisazio asko dago, beste batzuetan ez da beste improvisaziorik nahiko finko da jotzen dudana, eta beraiek klaro hauek hartu dituzte bere koreografia egiteko, ez. Eta orduan horren barruan, adostu ditugu ritmoak, beti esate de pizka polikiago. Eta beraiek hasi ziren koreografia batzuk lantzen, gero elkartu ginen pare bat aldiz, zuzeneko musikarekin beraiek ensaiatzeko eta nik ikusteko egiten zutena, eta egia esateko oso prozeso naturala eta erreza izan da. Oso gazteak dira, Leire eta Aimar, baina oso dantzari onak, eta oso kimika ona sortu da gure artean, eta ni benetan txoratzen nabil olako dantzari honekin holtza konpartitzen. Diskoa Jan Fokasek nahaztu du, Victor Sánchezek masterizatu, bata bestearen ez dakit, lekuko hartutakoa, elkar estudioen gidaritzan eta urtetan elkarlanen aritutakoak, baina Jan Fokas zin esan daiteke, erretirotik bueltan dakargola, ze inoiz ez da erretiratzen, beti dago lehen lerroan, eta orain ere, aspaldiko lagun eta bide lagun izango zenuena ekarri duzu, ez, zure proiektu honen, nahasketa gutxi horiek egiteko edo, ez? Bai, hori da, gaur egun, hemen ikusten dana, zenbat tramankulu, zenbat mikro, zenbat kamera, gaur, teknika ez da arazo bat alde hortatik, ez, baina eskua behar da, ez? Pero bat jartzea eta zerbait grabatzea, edo nork egiten du mobilarekin, ez? Baina gero hori nahi baldin baduzu, benetan ondo sonatzea modu profesionalean, modu goxoan, modu handian, eskua behar da, eta horretarago Jan Fokas, zuk ondo esan duzun bezala, aspaldiko laguna, aspaldiko bide laguna, abentura askotan ibilitakoa, konfiantza handiko persona, eta berak nik uste dut oso lan ederra induela nik proposatutako grabazioekin. Eskua behar da, eta belarria eta Janek badu, ez? Ezagutza hori, eta jakin nora eraman nahi duen gauza
gauza bakoitza. Aizu, agurtu aurretik galdetu behar dizugu, ze hemen bapatean kontzertu pila, etorriko zaizkizue, esan dudan bezala, Ruper Ordorika duela aste gutxi izan zen gurean, eta kontatu zigun, hautsida anfora bazetorrela, eta hautsida anfora horretan izango zirela. Arkaitz Biner, Asir Oleaga baterian, Lutxoneira basuan eta kontrabasuan, Ruper bera, eta Vicente Martínez ere bazetorrela, anfora ura, ez dakit, berregituratzea, kintsugia egitera edo, eta hortxe izango zarete, loraldiaren baitan, asteburu hontan okerrezpan naiz senperen, eta datorrenean hortxe izango duzue, data berdinarekin, ez dakit martxoaren 11an Euskal Herria geldiaraziko den, ze gauza asko gertatuko dira, baina biratxo horretan ere izango zara, eta atzera begirako ere egingo duzu, ez da? Bai, oso okazio polita izan da, ez? Apur bat loraldeako jendearen eta korrika kulturalaren jendearen produkzioa izango da, ez? Beraiek gogoratu dira 50 urte direla diskaura grabatu genuenean, genuenetik oso gazte txoroak, ingenuak, baina baita ere ilusioz beteta ginen. Eta hola zorionez diska hartako kantak oraindik bizirik dauden, egon gara elkarrekin lantzen, elkarrekin eraberritzen, baina baita ere konserbatzen apur bat orduko tokea, orduko zerbait, ez? Eta gainera kontzertuetan ez da egongo bakari musikarik, baita ere egongo da Bernardo Atxaga batzuk ematen, batzutan etorriko da Joseba Sarrionaindia, batzutan etorriko da Klimo Iturralde, en fin, jende handi asko. Garaiura, ez? Nolabait ordezkatu zuen edo osatu zuen jendeura, ez? Bai, garaiura gogoratzen, baina ez modu nostalgikoan esango nukenik, ez? Guk egin duguna ere kantuekin, ez? Berriro jo, esentzia mantendu, baina, nunbait gaurkotu, eta gure gaurko belarriekin eta estiloarekin egiten. Oso gauza polita izango da, eta ni oso ilusionatuta nago. Gauza da, xelebrea oso zegoatzen dute Ruperreko errexerita ziola garai batean zuek gazteak zarete, eta etzen duten sufritu euskal publikoari sufriarezi geniona, guk hautsi danforarekin, eta zegizer, zein da paradoxa belaunaldi gazte guztiak desiratzen gaudela, ura ere gozatzeko, eta ez, egingo duzen, berrirakurketa, edo danak hori gozatzeko, beraz, eutxi horri eta egurra hortan ere. Aizue, Vicente Martínezekin ari gara, esan da bezala, datorren ostiralean, Lugaritzko kulturetxean, edo Imanol Arzabal kulturetxean eskainiko duten kontzertuaren arira, gero dagoeneko sorpresak izorratzen ere oso trebeak gara, eta esango dizuegu, dagoeneko esan dizueguna, alegia zozketatxo bat daukagula zuentzat, eta sarrerak ditugula Vicenteren kontzertu hortarako, baina gonbitare lozatu behar dizuegu. Vicente, esango beharko bagenio publikoari zergatik hurbildu datorren ostiralean, uste dute ondo asko azaldu dugula, zer topatuko duen, baina azken zertzela daren bat edo, geratu bat zaigu, aprobetxatu azken segunda hori jendeari ziztada sartzeko. Nahi baldin badute une goxo pasatzea bai gauza polit bat entzuten eta bai gauza polit bat ikusten, etortzia, seguro ez direla defraudatuak aterako. Naiz da jendea hori pasatzen ari da kontzertutan, jendea askotan etortzen dela ondo jakin gabez eta datorren, baina gero danak ateatzen dira oso pozik. Orduan, animatzia. Eta sentsazio hori errepika ezina da, norabait edo zerbait ikustera joan edo entzutera, eta akaso gehiegi jakin gabe, lagun bateke, eraman zaituelako edo, eta bapatean handikatera, eta wow, eta ni hau galtzeko moduan nintzen. Etzazue galdu, datorren ostiraleko kontzertu hori, eta etzazue galdu, Vicente Martínez agurtu aurretik, beste kantu bat jotzen entzungu baitugu, gu gaituzu oskorri, izango da joko diguzun azkena. Vicente, mila esker, plazer bat izan da, zu gure laborategira, bigarren kafera hurbiltzea, plazerra zuri entzutea oraintxe, eta datorren ostiralean, kakapila kontzertu hortan, eta horren bidean izango dituzen beste guztietan. Eskerrik asko, benetan. Eskerrik asko zuri. Badoa, Vicente Martínez esan da bezala, gure set akustikora bidean.
gauzatxo bat. Esan. Zuk gero arte eszenikoen zerrenda egingo diguzu, ez? Asteburukoa. Bai. Arazoa daukat. Ui, zer arazoa daukazu? Ba, hemen kontatzen ari ziren gauzekin, agendan, gauza, eske begira, kontzertuak, antzerkiak. Astelenean, Idoia Dabilauzkunek egiten digu zinemaretotan ikusi beharrekoen zerrenda. Ordon, denak elkarte zaizkit, erabaki bardetzer ikusi, inoiz ez dakit, eta azkenean bakizu zer gertatzea edan? Ezertxo ere ikusi edo egiten. Ezer. Erabaki dut, txampon bat egongo balitz, horrela, erabakiak hartzeko batzutan izaten da, ez? Txampona bota, eta txampon bat, baino alde asko dituna, hori dado bada, ez? Hoxe. Jarri barko zenuke zenbaki bakoitzari ekitaldi edo ekintza batekin lotura hori. Jar dezakezu 1 zinema, 2 telesaia, 3 liburu, 4 kontzertu, 5 antzerki, 6 dantza. Dana daukazu. Eta teatzen dana, hortxe. Mendik klip bat atera behar dugu. Baina orain mikro hando jarri bitarten egin duzuen lan hau ikaragarri eskertuta. Vicente Martínez utziko diogu bere bigarren kantori jotzen. Vicente, nahi duzunean, eta eskerrik asko. Eskerrik asko Vicente Martínez, arratsaleko 5 izateko 6 minutu besterik ez, eta gu aurrera goaz bigarren kafean, oraindik gonbidatu, protagonista, eta kontatzeko goza gehiagorekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
arraro, ao zaila, ozarrepai. Zenbat lotxa, zenbat min, itz deslai. Ditunak ta ez ditunak esan nahi. Ezinak batzuk astuak ere bai. Hau arraro kantua entzuna duzu ez, hementsi izan zen, Maite Larburu bere gitarra hartuta bigarren kafearen laborategian, baina gaur single berria eta honen bideoklipa kaleratu dute, Asier Altunak eta Marian Fernandezek sortutako bideoklipa, edo Txintxua Filmseko iztetxeak, euren egoiztetxeak sortutako bideoklipa. Javi Agirre izan du argazki zuzendari, eta besteen bat lankide, makillajean, muntaketa lanetan, ilapainketan Itziar Arrieta, Lola López, eta hause... Ekipoa bildu duten. Raúl Lópezen muntaia, eta esandako, Maite Larburu eta Arkaitzkanoren ideia originala entzun, eta streaming ezaretenak gozatu bideoklipa berare. Rabanegan xalo. Rotikasi tanigan año nere gandika eta sao zure ganaño karmin gorri bako ao ikusgarria ez dakasu baino hemen gau. Ezomendagai Berdin zait Ni bere hortz Hortz ni bere ahomi Ni bere estarri Bere espain. Horrela zeuzen gaitu kantu honek, Maite Larbururen Hau arrarok eta haze bideoklipe ederra osatu duten. Aipatu genizuen ez, Carlos Tarontxera eta Carlos Arantzegiren laguntzarekin osatu zutela, eta badaude kontzertu pila, dagoeneko prez, martxoaren 10 kafe antzokian izango dira, Bilbon, Elgoibarren, martxoaren 11, urrengo gunean Laudion, maiatzean Hernanin, Jimilasen Gasteizen, ekainean ere badituzte kontzertuak. Beraz, martxan izango dira, baina urrena Maite Larburu, eta esan da bezala, Carlos Tarontxer eta Carlos Arantzegi, musikari zarparea ikusteko, sarrerak izango ditugula, eta Vicente Martínez datorren ostiralen ikusteko, ere bai. Beraz, hemen oso erresa daukagu, Euskal Herrian nahiko zabala da. Zara, entzule batzuk esango duzu, niretzat kafe antzokiraino joatea, urrun xamar, Bilbora, eta beste esango duzu, eski niretzat Donostiaraino joatea, Imanol Arzabal kulturetxera, urrun xamar, primeran, batzuentzat, ostegunerako plana da, besteentzat, ostiralekoa, bizarrera bikoitz izango ditugu. Edo plana egin, Baita ere. Hau kontzertua Bilbo urruti xamar da, orduan naiz aspaldian joan, jungo naiz, kontzertura, eta faltzera, eta ikusiko dut pupi, eta horrelako gozak. Eta gainera kontzertu arratsaleko 8 da, eta gaur egun aukera duzue, arazorik gabe, ondoren afaltzeko. Ostiralean beraz, Donostia etorri nahi baduzu, eta pupi ikusi beharrean, ez dakit,
Tabakalerako Getinek antolatu duen... Backstage. Nola izan, backstage? Backstage. Erakusketa ikusi, edo Kontxako badia, edo nahi duzuena. Ba hori ere plan borobila, 7:00 izango da ostiralean, Vicente Martínez, orain txagurtu dugun musikari puxkaren, kontzertu hori Atik Dantza Konpainiako bi kidek lagunduta, eta ostiralean hori izango bada, ostegunean Maitela Arbururena kafe antzokian. Biak, bietarako, kontzertua dauz, sarrera dauzkagu, baina bihar esango dizuegu nola egin behar duzuen parte hartzeko. Ze hemen entzule batek dio, zozketa tongoarekin, ez da tongorik izango, eta bihar azalduko dugu zer egin behar duzuen sarrera hori eskuratzeko. Hori bai, Arkakuxo, badakizu zer, energia txarra duzu zozketekin, kejatu zabiltza, eta hor bada zerbait karmatikoa ez dizuna baten mesederik egiten. Horrela jarraituz gero, ez daizu inoiz tokatuko. Egia da. Enbarrezu energiarekin emarian joan, lasai, gozatu, olatu datorrela, aparra iritsi aurretik, olatuan sartu eta urertzeraino. Baina hor borrokan itxasuarekin, borrokan energiarekin, horrela ez dago horrela ibiltzerik, Arkakuxo, benetan, Zuk esan unibertsoari, ze zozketa polita, ze interesgarria, ze ona, eta gian unibertsoak bueltan, sarrera kopatiko izkizu. Izan liteke, baina edonola ere, guk bihar emango dizkizuegu xehetasun guztiak. Maitela Arburuko ostegunean Bilboko kafe antzokian, hortarako sarrerak ditugu, eta ostiralean, datorren asteko ostiralean Vicente Martínezen Lugaritz kulturetxeko kontzerturako ere, sarrera dauzkagu. Bietarako zozketan martxan jarriko dugu. Eta, zorteon, guztioi. Arratsaleko 5:02, goaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Leave your home, change your name. Tongorik ez dagon, baina batzutan gertatzen da, norberak espero duena ez dela betetzen, eta esaterako Donostiako 22. antzerki sariarekin, hainbat antzerkizale eta artezenikoen giroan da biltzanek, ez usteko txoa hartu zuten, ez oian, Beno, nik onartu behar dut irabazlea ez du dala ikusi irabazituen lana, beraz, ezin dut asko esan, baina egia da, beste lan bat oso gogoko izan dudala urtean zehar, eta uste nuela akaso berak jasuko zuela sari hau, baina ikusi egin nahi dut irabazi duena, eta ziur, epaimaiak esaten duen bezala oso lan interesgarri izango dela. Donostiako antzerki saria urtean zehar Donostian taularatu diren euskarazko antzezlan onenari ematen zaio, epaimai bat dago, epaimai hori jende ezberdinak osatzen du, Euskal Aktoren Batasuneko ordezkariren batek, aizjeko besteren batek, ikusleek, jende asko dabil lan horretan, eta aurten 18 izan dira lan hautagaiak. 18 lan eta 18 hoien artean bat izan da Garailea, eta Garailea Antigone edo Ezetzaren beharra lana izan da. Horman Foster kolektiboaren lan hau. Paimaiak esan du, Sofoklesek, lan klasiko hau oso egokitzapen. Sofoklesen. Zesan dugu. Soflo. Da Sofokles. Ez da Sofokles, da Sofokles, ez da? Sofokles, egia da. Hori da, Sofoklesen. Lan klasiko honen oso egokitzapen ona egin dutela. Lehen aldia zen talde profesional bateko oholtzara euskaraz eramaten zuena, eta oso freskoa izan dela, oso gai eguneroko edo zoritxarrez gaur egungo gaiak ere lantzen dituela, desobedientzia, erresistentzia, traizioa, horrelako gaiak, baina
oso egunera ekarriak, oso eguneratuak, eta oso ondo egina dagoela. Aktoreen lana ere goraipatu du epaimaiak, oso lan freskoa egin dutela, umorearekin, baina tragediare oso ondo antzeztuz, eta taldea oso pozik dago, beraiek talde txikia dira, eta horrelako lanek bultzada eman diezaiekela uste dute. Olako sariek. Alare beraiek aipatzen dute oso emanaldi gutxi izan dituztela, eta akaso sariaren ondoren gehiago atera daitezkela, baina ikusi egin beharko da. Eta datu batzuk aipatzearren, 22. saria da, baina azken 4 urteetan pixka bat ze bilakaera izan duen Donostian euskarazko antzerkiak eta ikusle kopuruek, ez? Oso ikusgarria da nola gorantz ari zen izugarri, 2018 urtean 2500 ikusle ontzien, 19an 4.200, eta 2020an 9.800 izugarria zizen, baina 21an berriz ere jetxi egin zen, pandemiaren gatik ziurraski, alare 2020an pandemian zati bat pasa genuen, beraz, datuak egia esan oso onak dira. Ea jarraipena ere baduten eta gorantz joaten den. Eta sari banaketa martxoaren 27an egingo da, antzerkiaren nazioarteko egunean urtero bezala, Victoria Eugenia Antzokian, eta bertara joan nahi duen oro, hurbil daiteke Victoria Eugenia ondoko lehiatiletara, eta bertan gonbidapenak egoten dira normalean eskuragarri, edo norentzat, beraz, banimada dira jendea bertaratzera, antzezlan honekin gozatzera, eta gainera apirilaren batean ere Gaztezena beste emanaldi bat eskiniko dute, doakoa hau ere, beraz, ea emanaldi gutxi izan badituzte, ea bi hauekin behintzat berriz ere txanpartzen duten, eta gehiago ikus daitekeen lana. Ez daukan maldiziorik barkatu. Zain egon, oianak utxunean noiz utzi, eta abesti esartzeko, eta barkatu, zapaldu izut. Ez. Oso, baina lan ona izin egiten. Enizun arnasik hartzen usten, segurazki. Ez garetu denun, Donostia sariak ez duela maldiziorik, ez da? Irabazlei, ze Oscar sariekin gertatzen da. Esaten dute Oscar sari bat irabazten duenak, gero orduan hasten dela bere ibilbidearen gain behera. Esango nuke kasu honetan ez dela betetzen. Sariaren barnean datozen 2 urteetan beste lan bat sortu behar hori egoten da, diruaz gain eta gero beste marrazki bat, ilustrazio bat, arkatu. Eta azken garaietako bat, adibidez, fadoak entzuten zituen gizona izan zen, ez dut uste horrek maldiziorik izan duenik oraingo, xake produkzioakena, zazpiak bat atxere horri izan da, eta atxek lanean jarraitzen du indartxu, arte drama, deja vu, eta Le Petit Théâtre de Pen ere izan dira sarituak, beraz, ez, egia esan jendeak gero lan politiak egiten jarraitzen du, beraz, hola jarrai dezala. Eta margolana aurtengoan, Oaia peruanenarena da. Ez, peruarena. Sofokles esate arrexagoa zen. Oaia, bai. Bakaso entzuleren batek esango du, Antigone, eta sariara mandu da, nik ez dut ikusi. Atzenen ikusiko oianari jaramonik egiten ez diozulako. Hain batetan. Handu, Antigone lana hemen edo antzegoela. Oso ondo, Inigo. Eta urren urtean hori gerta ez dakizun. Entzun. Adi. Adi, uste Entzun, adi. Jarretiko dugu oiana. Eta prestatu agendak. Eta boligrafoak. Eta hartu sakelekoak zuden lagunei planak bialtzeko. Eta... Hori da! Bihar ostirala martxoak 4 izango ditu eta proposamen pila. Hor esketxa dago. Gure estudian ere batzutan esketxa dauzkagu konturatu gabe. Baina estreinaldia, Gaztezenan, atxaldeko 7:00 oiana. Hori da, Barrexerkak egingo du estreinaldi hau, eta Gaztezenan Donostian izango dira, bihar ostirala eta larun batean, 2 egunetan arratsaldeko 7:00 estreinaldia da, berriz ere Donostiara bueltatuko dira, hirira, eta beraz barrea ziurtatuta egongo dela. Barrexerkakoak gonbidatu ditut, ea topatzen dugun data bat. Ados, pentsatzen egiten, idatzi ziguten, ez dakit jaramonik egin diegun, edo ez, edo... Juri galdetu jo, no, jefa, pues... Aizu! Barrexerkako lagunak ez pasatet horri da, Jurien gatik, Aizu, ez da egia? Ez, broma dala!
Tintxua! Goiuri, bakizu zer? Hola, Beto. Bueno. Ui, bai! Vaya, por Dios. Ikusiko dugu. Ai, kotxaua, diote. Kotxaua, kordiziko herrian zokian, bihar, 8:30. Segizigo jena. Bai, ordiziko herrian zokian, zuk esan bezala. Mikel Askurain eta Ane Gabarainek, sexu harremanik gabeko, bikote baten lanean edo giroan, egingo dute lan hau kotxauak, oso gomendagarria. Jakina, eta hurrengo ere bai, Adela eta Martirio Bernarda Albaren etxean. Arrigorriaga Kolombo aretoan, 7:30 ikusgai, Saioa Iribarrenek zuzendu du eta aktore lanetan Irene Hernando eta Nerea Ariz Navarreta. Hau ere aipatu izan dugu. Eta gaur egunera ekarri dute lan hau ere, egokitzapena, gaur egungo referenteak hartuta egin dute, referente visual, musikal eta kulturaletatik. Oso ondo funtzionatzen du horrek, ez da? Bueno, Antigone horixe da, ez? Greziako antzez lan hartuta eguneratu, hau Bernarda Alba hartu eta eguneratu. Bai, eta bestaren bateren badabil, uste dut bueltaka horrelako... Bai, bueno, dantza ikuskizuna da, ez da berdina izango, baina bai. Porno versus Afrodita daukagu Goiuri, edo I love Gorka Urbizu. Orozkoko Donibane aretoan izango dira ostiralean, atxaldeko 7:00. Sexberdinak bilagunako gurea antzokian 8:00 ostiralean, eta larunbatean berriz Bergarako seminarixoan 8:00, ordu berean. Aldarri bat bertsoz, Soraluzeko herri antzokian 8:30 eta bertso paper dramatizatuak dira eskaintzen dizkiguten hauek, bitasunaren inguruan eginikoak. Amua, Orioko kulturretxean, atxaldeko 7:00 lehen Maite Larburu entzun dugu, eta hemen ikusi eta entzun ahal izango dugu, antzezlan honetan Fuix anaiekin batera. Luze edo motz, Berangoko Txuringo tabernan gaueko 10:00 izango dira ostiralean, larunbatean Lezoko Gezalan 7:00 eta igandean Zizurkien. Eta datorren aste hasieran ere badituzte. Aipatu ziguten martxoaren 8 inguruan emanaldi dexente zituztela eta aurreko asteburua bera ikusten dugu bezala, betea dute. Bidaide gure gaurko gonbidatuak Bidaide lanean ditugu, Idoia Beratarbide eta Iraia Elias, eta ostiralean Tafaiako kulturgunean izango dira, eta larunbatean berriz Oñatiko Santa Ana antzokian. Eta dantza ikuskizun bat, Paraíso de los Negros, Gasteizko printzipal antzokian 7:30. Maria Pajesen ikuskizun flamenkoa da, eta oinarri honek ere garaibateko lan bat hartzen du, Federico García Lorcaren poeta Nueva York, eta izenburu bereko Karl van Betxenen eleberria. Zina? Zirikatzeko zan, oso ondo esan duzu. Bai, zea. Eta Ama Alu Lur, alkizan atxaldeko 7:00 ikusgai egongo da, kulturretxeko saltogelan. Ui, hori ikusi dugu guk. Bai. Eta alkizan afaldu genen horren ostean? Egia da. Eta bainoiz kontatu dugu gure entzulei, barkatu. Bai, eta esango nuke martxuan izan zala, edo nakon bat. Baizue, bihar egun txarra baduzue, lasai, denok izaten dugu ostira, hankaz gorakoren bat, larumaterako plana ere badaukagu, pentsa, semea pixka bat, motelago, dabil, soilik, izango baita azkoitiko bastartxu dal antzokien, arratsaleko 7:00. Bai, hauek ere batetik bestera dabiltza, bai euskarazko bertsioan eta bai gaztelerakoan ere. Herriminak geuretik sortuak deialdiko lana da hau, berriatuan atxaleko 6:00 larun batean ikusgai egongo da, eta Bonbon Beltz taldearena da iparraldeko tare honek, askotan txotxongioarekin lanak egiten ditu, eta hemen beraiek sortutako lan berria. Eta dantza pixka bat, Love Ladies on Fight. Berrizko kulturretxean 7:00, eta igandean berriz, Eibarren izango dira Ibarko Koliseoan, arratsaldeko 7:00. Eta azte bukatzeko iganderako, 3 plantxo bixi, gure gonbidatuak zaila dauzkaguia. Bai, fake, begiari trampa, Lezoko Gezala auditoriomean atxaleko 8:00, nekatutak, Antxonekin nekatuta egongo da, nik uste, tolosa bainautorien, ostean. Bai, zibili da inautoritan Antxone. Bai. Gozo. Ikusi dugu. Gustor asko. Ondarroko beiko zinean atxaleko 7:00 izango da, eta 3 kortxe, azukre asko eta brandi gehiegi, are txabaletako aretoan 7:00 igandean. Aizue, hau guztia proposatu dizuegu, baina
bueno, gure gaurko gonbidatuak ere prest dauzkagu, beraz, aurrera egin behar dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Parean eseri zaitan neska horrek ez daki berak daraman jertxea erantziniola beste bati barrurantz begiratzen du berak leiotik alako kotxe gorri baten maitatu zuen aspaldi kotxe gorrikoak ikusi kalea gurutzatzen bihotzak salto egin dio Idoia Berat Arbide eta Iraia Elias. Oihartzun eta Zarautz, sortzaileak. Iraia gurean dugun bigarren aldia da. Lehen kafe edo tea berriz Idoiarentzat. Akaso, etorkizuneko askoren lehena. Iraia aktore, Idoia marrazkilari eta jantzi sortzaile. Biak artistak. Eta biak Metro Kuadroka sarean modu jarraian lanean aritzen direnak. Bertan dabiltza azkenaldian lan ezberdinekin oholtza gainean ere. Metro Kuadroka hainbat arte disiplinan dabiltzan pertsonek osatzen duten kolektiboa da. Eta sorkuntzarako elkarrerako tresna. Gugan zauriak direlako norberak bakarrik mine Kolektiboak lan ezberdinak sortu ditu orain arte. Munduan beste, salto, zambuia, Miss Karaoke, modelo baten bizitza sekretua, Olarte, azken aldian Andres Zaharraren manifestua eta bidaide lanekin dabiltza batetik bestera, eta bietan ditugu oholtza gainean Iraia eta Idoia. Efemerideak gugan zauriak direlako. Lehenengoan, Mariluz Estebanek idatzitako liburutik poema edo olerki ezberdinak hartu eta oholtzara eraman dituzte Mariluz Estebanekin berarekin. Baina ez da poema irakurketa antzestu bat. Irakurketa momentuak egon badaude bai. Musikarekin, pinturarekin edota koreografia performatiboekin nahasten direnak. Hori guztia gorpuzteko oholtza gainean 5 emakume, 5 gorputz, 5 Andre Zahar euren emozioak eta sentimenduak azaleratuz. Bidaideren kasuan berriz, Iraia eta Idoia izira zuzendariak, naiz sorkuntza kolektiboa den, eta 6 artista daude oholtzan. Iraia eta Idoia ez gain, Maita Izpurua, Ainhoa Alberdi, Idoia Hernandez H eta Mikel Ugarte. Kulturgintzaren munduko ikerketa bat da bidaide. Ikerketa horren laginak erakutsiko dizkigute, euren esperientziak kontatu. Kulturgile anonimoei aitortza egin. Azken batean, nork mugitzen du kultura? Nor dira kulturgintzan dauden erraldoiak? Galdera asko azaleratuko dira. Hausnartzeko aukera emango digute. Ikuslea, umore, ironia, poesia eta mundu bisual batean murgilaraziz. Azken bilan hauekin emanaldi mordoa dute aurretik, eta gurean egoteko tarte bat ere egin dute. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Iraia Elias eta Idoia Berat Arbide. Eskerrik asko. Ongi etorri bioi, hemen galderak ez dakit bat erdi egin ez dagoen, eta beste ere erantzunarekin ez ote dugun dagoeneko. Nik galdetzen dut, eta hori xiltu egiten naiz oianak eramaten du entrevistaren muina edo. Lehenguazten galdera aldatzara baki genuen. Bai, zuetzinen eta erabaki hori gola. Zer gertatu da, ezin da galdera. Estatu kolpe bat egin du. Konturatu nahiz bai. Galdera da askoz garrantzitsuagoa. Ea inauterizaleak dian ala ez. Ui. Eta hor duzue galdera. Bara, Tolosa etorri da. Ez esan. Ni bai, ni kalea eta hor baldin bat inauteritan,
mozorrotu gabe ateatzia, pixkat, ez, osea... Pekatu balitzareke iaia. Ez dakit, gutxinez, bixe peluka bat, beteroko bat, ziose, perro pasarren bat, orteron bat, osea, igual du baina. Bai, gustatzeit. Bai, bueno, neire bai, egia da azken urtetan igual lanagatikan ez ditu dela gehiagi disfrutatu, baina, bueno, mozorroarena ez, bai, beti gustatu zait eta errenterirako adibidez, bere garaian pertsonai batzu sortu zian eta mozorroak ni sortu nituen pertsonai horienak, eta bueno, beti da ez, beste zerbaitetan bihurtzea gauzak eta fantasia hortan bizitzea polita. Bueno, Oian eta Goiurik ez duten maite, saioa hasi genunetik egiten dugun galdera, baina egingo dut, naiz eta zuen gustokoaz izan normalean jasotzen ditugun erantzunengatik, eta naiz eta badakidan gaur jasoko dudan erantzuna, zuen onerako dela. Eta galdera da, kafezaleak zarete, bai ala ez? Ni ez. Ni bai. Bueno, ardi bideen ondo. Bale, orduan gugea talde bat, eta behaiek iruak beste talde bat. Idoia behaikin, idoianekin, oso ondo. Bueno, hortxe, gure galdera serioa, eta orain ja gauzarina gotazitzin guzti. Bueno, nik aipatu dut, pixka bat eskuartean orain 2 lanekin zabiltzatela zuek batez ere, oholtza gainan ere hortxe zabiltzate, baina gustatuko litzateke hasiera edo kontatzea metro kuadroka, akaso jende askok ez du jakingo zer den, gustatuko litzateke azaltzea pixka bat zuek, bertan barrutik, zer den metro kuadroka. Eta nola sortu zen, akaso? Egia esan, ez daitu zerreixa iten, bai. Bueno, ja urte esente dira, eta nik uste dut sortze prozesu batek sortzen egoteak sortuz duela taldea bera. Eta ikustea gure inguruan baginela jende bat disiplina ezberdinetakoak elkartuta gauzak sortzen genituna, eta bueno, igual beste zirkuitu bat zutan kabida etzazkaten gauzak iten genitula, edo beste modu batean, eta nik uste sortze behar hortatikan sortu zala, ez? Egite hortatikan, eta hortikan tiraka, gaur arte. Iraia, ez dakit zerbait gehitu nahiko zenukien edo? Hoxe ez, zuk aipatu ez du baita ere aurkezpenia, baina, azkenean metrokadroka bada sare moduko bat, ez? Artista disiplina ezberdinetako artistak jasotze dituna bere baitan, eta hori beti da aberasgarria, eta beti da puntazo bat, ez, laneako orduan. Eta nola egiten duzue lan? Hain disiplina ezberdinetako jendeak, elkartu egiten zarete proiektu bakoitzean batzuek, beste batean ere kanpoko jendearekin ere lan egin ohi duzue, nola izaten da lan hori? Proiektuan arabera, nik uste dut bai gaudela igual urten poderioz batzuk nahiko finkoak edo proiektu askotan parte hartu duguna, baina gero igual dago baten bat bakarrik hartu dula. Eta nik uste proiektuan arabera, egia da igual ez dugula jakin beste modu batian iten, hasieratikan hola sortu dugula, ez? Beti ongea gure inguruan artista plastiko bat, idazle bat, antzerkilari bat edo dantzari bat, eta oso ituak ongeala hasieratikan taldian sortzen eta denak batea, ez? Eta gero badaude proiektu batzuk, ez? Adibidez, horatzen Zanbuia izan zanean, eako antolatzaileek idatzi zuen, esanez zerbaitea egingo genuen, eta bialdu zan emaila, pertsona izein animatzea. Aste bete otea ean sortzen, eta gero emaitza egun batez eako herrian itia, ez? Bialdu zan emaila, eta ez da izan bat. Ez gara un planazo. Udaran, ez da izan urdutzako, ni bai. Eta orduan, ez dakit, 15, ez da izan bagina, baina asko. Olako proiektuak ere badu, ez? Bueno. Ze interesgarria, ez, olako abentura batean sartzia, azkenean, eta ze momentuan bizitze hori, ez, garrantzitsua den, eta olakoekin are gehiago ikusten da, kaso. Bai. Aipatu ditu nik bidaide, eta gero Andres Arraren manifestoa, bidaideri buruz pixka bat hitzein nahiko nuke. Nik esan duzuek zaretela zuzendariak, baina ez dakit hori hola gustoko duzuen, edo azkenean, ez, sortze kolektibo bat izan den. Konta iguzu pixka bat, nik aipatu dut kulturgintzan, anonimato horretan dabiltzan, pertsona edo langile ere aitortza bat egina izan diezuela. Ez dakit hori izan ote zen lan honen sorburua, nola sortu zen, ideia hori zen oinarria, edo pixka bat nola izan da lan hau? Bueno,
nik uste atzetik anja, genula, Zanbuia komentatu duen bezala, Iraiak eta Txolarte, eta beste manaldi batzukola konkretuki ina genitunak herri edo espazio konkretu batzutarako. Eta beti gaina jende ezberdinak parte hartu izan dugu horietan, baina beti eukidu ezakit herriakin edo bertako jendiakin nolako lotura bat eukiduten proiektuak berezitasun polit bat, denok ondo pasaguna eta gustu egin duguna, eta atea zanean aukera hau aurkezteko guretik sortuak proiektura, esan genuen, igual justo lako proiektu batek hemen funtziona dezake. Eta pixkat hortik abiatu zen, eta egia da, kulturgia anonimoarena nik uste badala gauza batez egunerokotasunean bizitzen duguna, eta igual hortze hon ja gaian nik uste dut. Gero guri tokatu zaigu Atarrabi eta Uharten itia lana, eta horko kulturgia ezberdinakin juntatu geha, eta bereiek kontatu digutenakin, hasigea sortzen, ez? Osea, guretik pasa, eta gauzatxoak sortzen. Eta esan dezun bezala, guk azkenian, naiz eta igual zuzendaritza rol hori edo daukagun, azkenian dia erabakiak zen ekartzen ditu momentu konkretu batzutan zertarako. Ez hainbeste sormenean bertan, ze sormena talde lanian juten da, eta nik uste dena ez, neko pareko juten dela. Lanaren sinopsian agertzen dira galdera ezberdinak, ez adibidez, erraldoien gonazpi horretan norrote dagoen. Nor dago, ez, kulturrekin askotan ere lan hori, edatzeko lan hori egiten. Erraldoiak, metafora gisa ere erabil daitezke, egia da Nafarroan, badagoela ohitura akaso beste leku batzuetan, baina gehiago ez dakite, baina Nafarroan erraldoiek ez presentzian dute Iruñan bertan, ez? Hortik etorri zitzaizuen pixkat erraldoiaren irudi hori Atarrabin eta Uharten lan egite horretatik, akaso? Bai, azkenian, idoiak aipatu duen bezala, elkarrizketatu genituen bertako kultura elkartez benetan parte hartzen zuen jendeak eta hola, eta erraldoia hor dao, osea, parte da, bai Uharten, bai Atarrabin, Iruñan, Nafarroa osoan ez da, eta Gipuzkoa Bizkaian, friki asko dago, batez ere umeak, erraldoien kontuekin, gero konturatu gehan, noaino iristean asuntua. Bai, esan nahi dut, bai. Eta orduan, polita iruditu zitzaigun, irudi bezala eta simbologia bezala, handitasuna, txikitasuna, iskutuan norbaitek eramateuz ikusgarri dan zerbait, horri ingurua, iruditu zitzaigun zea polita, eta orduan, horrekin hasi ginen jolasten baitare, eta bai. Bai, ez, Tolosan bertan, erraldoi eta burundi mugimendu ikaragarria dago, eta jende pila da horre elkarlanean, proiektuik aurrera ateratzen, eta gainoteritan bertan aritu dira, eta festaren zati garrantzitsua dira, ze aurrentzako askotan programatzaile ofizialek ere ez dute sensibilitate gehiegirik izaten, eta inauterioetan uste dut gaztentzat barrakak eta alde batera utzita erraldoien desfilea izan dela, beste mugarri den itzorduritakoa. Guk egin genuen, eskatu genitun, hasi ginean prozesua, eta gauza batzuk probatu nahi genitunian, eta eskatu genitun gomazko erraldoi txiki hoiek. Norbaitek donatu nahi bazitun edo, guk jasoko genitula, gero horrekin guk erabiltzeko lanian. Eske gure ume horrek ez ditu nahi, eta jendia eskala, azkenean erosin berri izan genitun, emakume batez eskala bere semianak, Illa berroi, kolekzioa, baina konturatu geha, etxe askotan daudela, asko, eta diala oso preziat, umeak asko jolazteguela. Eta behidatzen balin bazu azpin, eukitzeue idatzita errodola gaioz izena, handin, oso preziatuak dira, eta etxea juten balin bada beste ume bat, idoian erraldoiakin, eta gehatzea iraia etxen erraldoi gabe, Kuriosoa ez, printzipioz da, holako gomazko, printzipioz da, egin ze, jolasan ibiltzen dira. Kriston jolas, eukiberdu horrek. Bai. Bere magia badauka ez, erraldoi bat olako tamainakoa, nahiko oksimorona da. Baina gero daude, nire bizilagun bat, nire bizilagun bat oso frikila da, eta daude erraldoi batzuk umiek eraman alizateko, eraikitakoak, eta beha jutea
festetan, erraldoien atzetik. Bera horrela. Bai, eta ibiltzea, aste batzu lehenuen, ensaiatzen hor gure kalian, atope. Musika jartzeu, eta gora eta bera, eta ontxo bueltak eman, da batea eta bestea guztua. Bai. Nik onartu behar du niri burua handiek adibidez, beldurra edo respetua dozeo zenak. Jurik azoa dauka. Eta da, iman lanak egiten dituela buru handiek. Bai, danak bere gana. Bai, eta kriston beldurra diet, Erraldoiak, bai, baina buru handiak, bai, kosta egiten zaizkit. Bai. Eske buru handia joiteu, Bai, erraldoiak, bai. Atzetik jute, de repente gainean dakazu, claro. Bai. Eta itxusik dira, eta... Eta zuek ere, aipatu duzu zure bizilagun horrek eramaten duela, zuek ere struktura bat erabili duzue, oholtza gainan? Bai, struktura hori ere, pixka bat erraldoien inguruan informatzen hasi ginean, erakutsi ziguten struktura moduko bat egurrez egina ez eramaten dena normalian, baizik eta erabiltzen dutena dantzan ikasteko, barruan gero inbehar dituzten mugimenduak eta ikasteko. Eta, tamainuz esan genuen igual olako zerbait izan daiteke, bestea, imaginatzen zut esatzen zu, kristona izango zen benetako erraldoi bat, baina, gero kotxean sartu behar da. Eta antzoki batzutan. Antzoki ondi xamarretan ere arazoak izaten dira, barak justu biztu libratzen dituzte. Eta orduan, erabili dugu hori referentzi bezala, eta gero guk ez dugu egurrezkoa egin, burnizkoa egin dugu, baina badakagu hor estruktura bat erabiltzen duguna. Eta ibilizarete bere mugimenduak ikasten egokitzen, ez da lan erraza ere izango, ez da? Ez, hortan saiatu gea. Baina, gustatzen zeguna hori izan, azkenean guk kanpotik ikuste dugu erraldoi bat, ez da, baina gero barruan dago pertsona atxi bat, zerbait moitzeuna, zerbait handiago baten zerbitzura dauna, ez da, manguna horre, irudi bat emateuna, eta... Bai, ni beti irudikatu dut, ez nolakoa izango da hor barnean egotean, nik adibidez barnetik ez dut sekula uste dut erraldoi bat ikusi. Eta nik ere. Ez. Zuk bai. Bai, ez hola zehatz mehatz, baina bai, egurrezko egitura, nondik nonkoak atzen duten, babesak eta heldulekuak, eta karrarezko lana egiten dute, bai fisikoa eta baita koordinazioari dagokiona, mugimendu guztiak oso ondo neurtzeko, gero dena magnifikatu egiten da, eta hanka 80 gradu beharrean 110 gradu irekita, desoreka sortzen da, eta kriston lan egiten dute. Oso goza politxeru itzai, eta oso jende gaztea goten da normalean, igual, veterano godan jendearen ardura eta gidaritzapean, baina oso jende gaztea da kompromiso handikoa, eta tope lanean, da denak lanean, da bata besteari erreleboa, eta bata esteri zaintzen lan ikaragarri dago erraldi baten desfile baten, kontondiarekin ibili behar dute, zorabiatzeko arriskuak, fisikoki oso mugakoak, eta zarautzen ero izan behin erraldoi bat. Bai, eske, batzeiz horreparian, eta ojo, lan handia da horre ikusten ditugu dantzan baina horren atzean ikaragarrizko lana. Guztiaren atzean dago ikaragarrizko lana, eta hemen ere bai. Piskat hori da, guk zatu nahi genula, ez? Ikusteztan, hori, aurrian jarri, ez? Bai, baina egia da lan askotan gertatzen dela, guk ere hemen adibidez gonbidatuak ekartzen ditugunean, egia da ez, errazago jotzen duzu aktore, dantzari, zuzendari, baina gu ere saiatzen gara, adibidez zurekin era harremanetan jan nintzen didoia aurretik, uste dut, argi diseinuak egiten dituztenak eta, baina akaso, oholtza gainean ez dagoen hori, ez? Batzuetan hor dago, baina hor dago. Eta hori, pena bada. Azkenean, gaina lan hauetan talde lana da, ez? Eta zuek ere sorkuntza eta prozesuak horrela egiten dituzue, baina batzuetan hor uzten ditugu azken momentuan etortzen da agian, baina ez da beti hola, ez? Hor hasieratik ere askotan egoten zarete, eta bai, Atarrabi eta Uarte aipatu ditut nik, baina uste dut beste herri batzuetan ere egin duzuela galdeketa, Oiartzunen ere okerrespanago hitz egin zenuten bertako artistekin eta edo bakarrik izan da Atarrabi eta Uartekoa. Bai, entrevista handienak egin ditugu Atarrabi eta Uarten. Gero bai herri bakoitzean, badauzkagu beste pare bat gonbidatu eta beti, informazio pixka gehiago ateratzen dugu herri bakoitzetik. Baina informazio handiena, entrevistak
Ugarte eta Tarrabin, eta gero egia da, kasu honetan struktura buruz esplikatu ziguna, Oiartzubarra, Zarautzetik ere bidali zizkiguten dantzak, nola dantzatu, hau bestea, aurren ikuspuntua ere, horrekeko, gero bai gure inguruko jendearekin ere, ez? Kontatu dugula, baina bai, informazio edo, esango dugu, entrevista hola potoluenak edo zabalenak, bai, bi herri horietan. Bai, azkenean bi herri horietan jaso deun informazioa ere, saiatu geha informazio universal, izatia herridanetan ikus dezakeguna, ez, gai honekiko. Eta uste duzue badela zerbait oso unibertsala dena, leku guztietara zabal daitekeena, edo zabaltzen dena. Bai, azkenean guk galderak botatzen ditugu ere, ez gatoz erantzunekin zea batekin, gatoz ikerketa bat, ikerketa batek galderak ite ditu, ez, azken finean, eta orduan, saiatzea publikoakin batea osatzen ere, eta, gure galdera horiek artean bidez erantzuten. Eta nolakoa izaten da ikusleen erantzuna, kasu hortan galdera horiek ere planteatzen dituzuenean? Nik uste dut jendea, ez, implikatzen dela, momentu polita daudela beraientzako, eukigabe beldurrari de, aterengo diate, zuko inor ateratzen. Ez dugu inor ateratzen egon lasai. Bai, jendeak beldurran dia di horri, esaten duenean, agian norbait parte hartze hori esaten dugu, ez dut atean nahi, ez? Atean nahi, ez dut jun nahi, hori guztia. Bai, zuzenean, bai. Hori ere badago, bai. Orduan hemen, joango gara. Joan, ez da inorrateako, baina era berian aukera eukiko ezue, manaldian parte izateko nola bait, eta, igual zuen burua ere bai galdera batzuk iteko, eta kaso, gero igual erantzuen bat ere eman diguzue, gure ere balidar erreia izango zaiguna, eta, hor dago. Ederra ikusleak ere hor sartzea, eta denen parte hartze bat izatea, ez? Bai, azkenian anonimotasunaz egia, eta anonimoa dan hogea zentzu batean, ez? Eta baina genuen, hori nolaite trasladatu, eta gero publikoa eta egia ere, ez da nola esan. Orban, dana biltzen saiatzea, ez? Bai, azkenean kultur ekitaldiak ez dira bakarrik egiten dituztenenak, ez? Hori da, ikusten dutenak, edo zer ekintza anonimo ere, horrek ere egiten dugu kultura nolabait sostengatzia, eta hemen imaginatu, Tolosako inauteritan, zer da hori? Hori zer da? Hori da, herri anonimo, azkenean, pertsona anonimoek sortutako zerbait ikusgarria, ez? Baina azkenean, erosi berritut, ez dakit nungo bazarrian, ez dakit behatzen bat, paket, ez dakit hori ere bada, danak egiteu, ez? Sare horrek eta hori da pixkat nahi ginuna. Artista asko dago inauterien atzean oso itzalean izkutuan. Askotan, ez dakit, ofizioetatik hasita, karrozak osatzeko garai batean jende gehiago, baina hor egun belaunaldi berriek gutxi dakigu, soldatzeko makina erabiltzen, edo arutz lanak egiten, edo bestelakoak, edo josteko behar diren trebetasunak, edo margotzeko, edo kareta batzuk egiteko, edo diseinu bat pentsatu eta aurrera ateratzeko. Eta askoz sinpleago, bazkariak prestatu eta txaranga elkartea izan denean plataforma gainen jartzen duen jende hori, eta inoteriak badu asko. Eta adibidez, izan dezu, soldatzen ez dakigu, eta aida ematen adibidez Tolosan, nola baiteko, kate edo transmisioa. Transmisio hori. Ez, zorionez, bada Tolosan Peñaskal izeneko fondazio bat, gazte etorkinekin lan egiten duna eta hori ofizio bat erakusten diena, batez ere, arotzgintzan eta metalurgian, soldaduran eta bestelakoetan, baita ostalaritza eta gastronomian ere. Eta sukaldean. Bai, hiru alorroietan, eta akaso baten bat gehiago ere izango da, nik oraintxe gogoan ez dudana. Eta karroza asko dagoeneko Peñaskalekin elkarlanean dira, eta horrek ere eman dio, alako ez dakit homologazio eta segurtasun puntu bat inauteriari, karrozaik mantenimendu bat egiteko, edo nola soldatu gabeko gozak egon ez daite zen, hori ere gertatzen zen, eta
zoritxarrez transmisio hori ez, baina zorionez, bueno, pues, hain beharrezkoak ditugun etorkinen eta eurekin lanean diren elkarteekin elkarlan bat sortu da, eta eurek ere badira, adibidez, inauteriaren oinarri ikustezin horietakoak, pentsa, bai? Galdera guk egiten ditugu, eta bapatean ikusi nire buru hemen erantzuna ematen, bueno, musika nire burari goko dio, izan dalako gai bat ere herritan topatu deuna, ez? Osa, transmisio hori, ez? Badao, ez dao, generazio berriak, aurrekoen nola ikuste dituzte berriak, bueno, hor, eukide usaltxa, eta, eske, entzun dut hori, bai, soldatu, eta esan, eske, klaro. Nik izan gonako Mendikan 50 urte barru, ez? Ja, ez daudenian, zertan bilakatu, igual beste zerbaitian bilakatuko ja Tolosak minauteriak, ez? Transformazio bat egon daiteke. Bai. Bueno, gerta daiteke. Gaioietan ibilikea, gaioietan. Ikuste zueba, klaro, ja, ohituta, jendeik galdetzen. Hoxe. Eta adibidez herri hauetan zer da sumatu duzuena? Transmisio lan hori badago, egiten da, edo agianan ere gauzak aldatu egingo dira esan duzun, inauteriekin esan duzun bezala? Krean nik uste horregatikan ez komentatzen duela iraiak, denetik antopatu dugu. Daude gauza batzuk, jendeak nola baita eutxi nahi diona, ez dakila nola, eta ez ditu askatzen eta nahi dute hor jarraitzea, baina ikusten duzu amaiera edukiko dutela. Eta beste gauza berri batzuk sortzen dira, gero jarraipena dutenak, baina egia da orokorrean dialabi herri, ez? Oso implikatuak. Hortan konparatu daitekez, komentatu denakin hemen, herriko edozein implikatzen dela, bai, implikatu behar delako eta gauzak aurreatea behar dialako. Eta nik uste hori izan du dela ez, ola zea garbilena, ola ikusi dena. Bai, gero bada hori ez, gauza berrien aurrian, baina hori ez da oso tradizioa ez, eta holako, zalantza batzuk edo bildur batzuk ere, galdu ingoa oain artekoa, baina igual beste berri bat dator, eta, hor nik uste ze interesantia dakola aurrian danok. Bai, azkenean dene dago. Bai, baina orokorrian bai, oso herri implikatuak eta jendeak, oso herri txikiak gero euskeran inguruan ere, ez, esango genuke, movimendua eusteala edo, ez, hizkuntzan arira, ez. Duela pare bat aste izan genuen hemen Oiartzuniga, ezta? Duela bi aste. Eta bere proiektuare geuretik sortuaketik sortu da, edo, deialdi horretatik. Ez dakit bestere matere izan ote dugun, baina geuretik sortuak deialdi honek oso lan interesgarriak plazaratu dituela esango nukenik, herrietara ere hurbildu duela, ez dakit bere helburua ere pixka bat hori du, ez? Herrietara ere kultur, ekitaldi eta ekintzak hurbiltzea, zer mandizue zuei deialdi honek edo ze aukera mandizue? Bai, nik uste hortikan asko dakala. Azkenian herrira gerturatu behartzea, ez? Bai edo bai, eta uste, eskaintzen duna laguntzonek da denbora bat, sorkuntza horri eskaintzeko orduan implikatu zaitezke benetan, eta proiektu horretara egon. Nik uste dut hori kontutan izan dutela, ez? Eta hori sormen prozesu batian importantia dela. Eta gero bestaldetik, norena dagoen ez, arilkatuta, emanaldi piloa ditugula. Askotan daukagun beste arazoa dela, emanaldi bat sortzen duzu, eta gero ez dakazu nun plazaratu ez. Eta segun ze lan mota egiten dezun, guaindik eta gutxigo. Orduan gutzako izan du da, kristona, zentzu hortan jakitia lan bat ingo ezula, eta lan hori gaina erakusteko aukera eukiko ezula. Baiz, emanaldi mordoa dituzu, ez da? Bai, 27, hola uste diala guztira. Oiek itxiak daudenak, gehi, gero sor daitezken oiek, edo espero dezagun beste batzuk ere hortik kanpoateratzea. Baina ez bidaiderekin bakarrik. Andre Zaharraren manifestuarekin ere biak oholtzan zabiltzate. Eta zemuz, hori ere galdetu nahi nizun zuri Idoia,
akaso iraia oholtzara ohituagoa dago, ez dakit, ez du zertan. Bueno, idoia ere, bai. Bai, begia esan badarama denbora, bai. Ez naiz aktoria. Ez aktoria baino, dale que dale, hori da. Beste aktore asko baino gehiago. Badago gure sorkuntzaren mundu hontan joera bat, ni naiz, ni ez, eta pixkatola beti aitzakia jartzen, ez ni distantzia bat hartzen. Jazta. Ez naizela aktorea, nahi dut, deituko baziaten ezakize konpainiatikan egiteko aktore lana, ezingo nuke egin aktore lana. Gero gila da, ebiltzitugun kodiguak ez diala pertsonaia bat gorpuzten, eta, bueno, justu, metro kuadrokoak askotan jokatzen bezala, edo, kasu honetan bintzat bai Bidaiden eta bai Andrezarran, guretik gertu da hortatik jokatze dugu, orduan, bueno, ez da, de repente inberduna Shakespearen, jo que sé. Ja, bai. Baina, bai, egia da, azkenean, urte asko ere bai hontan, eta azkenean nolabait holtzan egoten ikasi detela, holtzan egoten, ze ez dut, zakat antzerki ikasta, ez dut ikasi antzerkia, baina, holtzan egoten ikasi dut nolabait. Eta zer konta dezakezue lan honi buruz? Mariluz Estebanen olerki, liburu batekin, berarekin ere egin duzue lana. Ez dakit nola sortu zen harreman hori, batak bestearen gana joote zuen, nola izan zen? Berriro ere, ea. Benetan? Beira. Eak baduzuen. Bai, lotura metro kuadroka eta eako antolatzaileen artean, bai. Eta... Pregoia oman barko zuen. Festetan edo, Festetan. Bai, aspalditik nola sortutako, lotura hortatikan, Mariluzen liburuakin zerbaitin egitela eta metro kuadrokan jo zuen, eta, guk Mariluzei behai galdetu genioen, ea nahizun parte hartu. Mini prozesuan, bai izan zen, 3 egunetan elkartu, eta pin-pan, bai. Gaur nahi zan, earako, eta hor bukatze zan, printzipioz. Bai ez esan zigun, animatze sala eta orduan, 3 egunetan engenon kepin-kepan kepun, eta anjun ginean, eara, kristonotza pasatzea. Baino, jende jatorra ziguratuta, hori goxo. Baina, bai, egia zan, plazerra izan zen, opari bat, gero egia da, Mariluzek dakala bere publikoa, eta, ata zizkigula bolo gehiago, eta, Gaizan, egun horretan bakarrik geratu, jarraitu duzu egiten, eta oraindik ere badituzue emanaldi batzuk, ez? Bat bakarra? Bakarra? Bi gatzizki. Bi geratzen zizkigu hengoz, eta... Bai, desente, azkenean inditugu, ez? Tonto. Desente, ez nahi du gure zirkuiturako. Bai, espero genunako, ze hau zan, behiniteko hauza bat. Bai, eta gaina, jutu ez honek igual gehiago daukare bai, ez? Idazketatik anzene, poesiatik antaola, eta hoendikan zirkuitua, hoendikan txikiagoa izaten da normalean. Gaia ere. Eta, hoi dena kontutan neugita, gu pozik ontxe gaude gozatzen, ez? Zaten dugu makoitzean, gozatik dugu. Bai, gustora. Mariluzi irakurri diot esaldi hau, eta jakin nahi nuen zuek adosote zaudeten berarekin. Berak dio, Andrezarren errealitateen inguruan gogoeta falta dela, eta gogoeta hori egin behar dugula. Ados, nik uste, erresistentzia asko dazkaula sartzaruan pentsatzean, ez? Edo, bai, pixkat, albo batea guztien zaiatze gala, konturatze geha, eta adinean aurrea junala, ez? Baina, mate egula olako erreparo bat. Bai, eta nik uste behak esategu ez, emanaldi honekin behantzako dala aldarrikatzia zartzarua, baina honetik. Osea, hoi zehatu behar dela, ez, hoi erakutsi behar dela, ez, txarrak badakizkigu, baina onak ere baditu zarra izateak, eta, pixkat emanaldian, hoi da azkenean erakusten saiatzen gana. Eta dena musikarekin, oso poetikoa, baina aldi berean, ez, beste arte disiplina horiek ere, hortxe beti. Bai, Jordana Otxoa dago biolinakin, eta Ino Alberdi aktoria baita ere, orduan, osatze dugu bostekoa. Earki, boskote ederra, ez? Eta orain eskuartean metro kuadroak ere, lanen bat gehiago badu, uste dut azken alian sare sozialetan nik ikusi dudala irudiren bat, ezagit lurrean etzan da baten bat izan ote daitekeen, zuek honetan, ez zaudete. Ezin duzu esan. Egonaldi jaita. Hori da, ez bai. Oantxe daude egonaldian, gaur azken, lehenengo egonaldian, gaur dakate azken eguna.
Eta bai, bueno, udazkenean estrenatzeko asmoakin, bai, bai, horra adibidez dago koinziditzen du Maite dagola bidaiden eta proiektu horretan ere badagola. Bueno, Oier ere proiektu honetan egondu da gehiago idazketan eta, bueno, pixkat kanpo begiradan. Oier dago zuzendari, kasu honetan hor, eta, bueno, Javi gurekin ja aktore egon dela ere gehiagotan, eta Edurne Azkarate. Eta, bai, a ber, ze nire nago... Zeo zertan dabiltza, baina ez dakigu zertan. Zuek ere ez, Ez dakizu zuek ere? Titula hori dela. Baina guk ere ez dakigu zertan. Ez dakigu, baina, bueno, ez dakigu hendikan. Gero egia da, Metrokodorkan ere ohitura handia dakagula kolaborazio txikiak edo mini kolaborazioak itea proiektutan. Eta, demagun gero igual urrengo egonaldi batean, iraiai deitu aldiotela, bi egunetako zeo zer prestatzeko beraiekin, edo nik ere egon ez dakita arropekin eta akaso, bueno, ikusiko dugu, oindikan dakate bidea, oindikan hasi india. Adibidez olako kasuetan, zenbat egonaldi izan ohi dira, olako lan bat sortu alizateko? Karo, kasuaren arabera izango da, ez? Baina... infrastrukturan arabera, kasua eta diruaren arabera. Bai, azkenean batzutan nahi dezu euki denbo gehiago, eta egia da inditugun azken nola proiektu potolotan edo esan potoloa igual jende askota egon du geana. Ikusi degula egonaldiak dituzunean, ez, hobeto horretara jartzen zehala eta efektiboagoa bezala dela, ez, gehiago horretara gaudelako dena eta zentratuak horretan, baina beti ezin da, eta bestera ere oso ohitua gaude, eako Andres Zarra bezala xeola, venga, tita. 3 egun, baina zuen buruari ere ordainduko duzu, ezta? Iraia, ze hori aipatu zenun, hemen? Bai. Ontan bai, ja, txintxo. Batzutan bai ordaintzeu, beste batzutan ez. Daunian bai, bestetan ez. Aldala bai. Aldala bai. Claro, danen lana. Hortxe gara, gaurko saioaren azken txampan, edo arratsaleko 6 bueltan ditugula, ez da egito, azken galdera bat jaurti zailekin. Diruan aipatu diot, 3 kortxeren emanaldiaren inguruan hemen aitu ginelako, gai horren inguruan. Eta lehen agendan aipatu dugu, asteburua topera duzuela. Ostiralean Tafaian izango zarete, larun batean hemen buruz ez dakit, zuek esango didazue. Oñatin, eta zu igandean 3 kortxerekin. Arretxabaletan eta astelenian 3 kortxerekin eguerdiko ordu batetan Bilboko EHUko unibertsitatean. Beraz, bueno. Ez dago aitzakiari zuek ez ikusteko. Hoi da, hori seinale ona. Egia da, hemen izan genuenean Mirari Martiarena uste dut berak aipatu zuen luze edo motz, eta egia da, martxo inguru hontan, martxoaren 8 inguru hontan emanaldi asko ateratzen direl, zaizkiela beraiei, badirudi emakumeen inguruko emanaldi asko ere, ez, badaude egia da programazioa astelen astarte asteazken, datorren astean betea egongo dela, eta Mirarik esaten zuen, baina deiga itzatela ez bakarrik, ez, martxo inguru honetan, baizik urte osoan zehar. Zuek ere esango zenukete hori sumatu duzuela, justu aste honetan, emanaldi asko, edo ez? Bai, bidaiden kasuan ez, baina egia da Andres Arrakin bai. Andres Arrakin, ja burretik lotuta genitun batzu, baina gero egia da egondu dela horrez. Aste bat, egun hontan ez, egun hontan hemen gaude, gero ere holtzan geha bost, eta gutzako zaila da batzutan egunak partekatzia. Eta, bai, baina egia da, batez ere emakumen gaiak komila artean esango dugu zen, ere ustez ez dira emakumen gaiak, baina lantzen dianean, hori gertatzen da. Bai, emateko amorrua ditzi zuenean, eta martxoak behatzirako nahi dugu. Eta ez, martxoa behatzian ez dakau. Orduan ez, baina, bakizu ze, maiatza osoa librakat, eta ere bai, iraila ere bai, urri ere bai, abendu, ez, baina, justu, eta hona esatezu, badao puntu bat, ez, martxoa 8 egunero izan beharko luke, ez? Baina, martxoa bilakatzea emakumearen hilabetea, eta bestean agizonezkoanak. Orduan esatezu, martxoak ingo ditu beharko dugu.
ez dakit. Gaur irakurri diot sortzaile bati, Galiziarra era, eta jartzen zuen, berak komedia egiten du eta bakarrizketak eta hori hasi dela esaten, deitzen dioten bakoitzan martxoak 8 naiz eta ordu horretan libre egon, beti esaten du, ez bidea justu ezin dut, baina hori martxoak 23 bai, eta orduan esate diotela ez. Eta gero berak plantatzen zuen bigarren arazo bat, ez dela dataren asunto soileko izik, eta batzuk deitzen diotela eta esaten dutela. Bueno, eta edukiko dezu lanen bat emakumeena. Eta, osea, berak esaten zuen, ez dakizu, ez da nik zer egiten dut, baina zerbait, eta horrela badaukazu zerbait emakumeena horrela eskolan iteko edo horrela, zerbait, edo zer, emakumeena horrela izango balitz bezala hori, ez dakit. Genero bat. Bai, ez da kaso, eta beste zehose, osea, beste... Bai, badaukat hemen bete beharreko, zea bat, txokotxo bat, ez? Zoritxarrez nazioarteko euskararen egunarekin ere gertatzen da. Eta mingarria da, kaso martxoan 8 are mingarriagoa, baina bai, gertatzen da zoritxarrez. Bai, guia e-mailak idazte ditugu bueltan ez diketa pixkat iten saiatzea. Baina, gero konturatzea, azkenean dala diru kontuak, emakume txiek edo berdintasunak egitzeula ja asignatuta ez dakizen diru, orduan urtean, behin edo bit, eske hau zer da, osea, bueno, sin más, beste gai bat izango litzake, eta beste irratsaio bat. Aizue, hirugarren te bat eta kafe bat hartuko ditugu beste batean, baina gara agurtu egin behar dugu, arratsaldeko 6 hortxe bueltan dozkagu, eta hemen azpitik entzuten ari gara, atzo osori jartzeko gogoz geratu ginen kantu bat, Goiuri. Ze 5 urte bete ziren atzoko ere naiz, 2017 bai, gatakatana hiltzela, eta, bere Lisistrata kantu honekin agurtuko dugu gaurko saioa. Idoia eta Iraia, eskerrik asko. Zuei. Hartuko dugu bestea, zuian, datorren ostegunean bueltan zara. Bai, izango niz. Kale egin gabe. Kale egin gabe. Bihargo biok mano men. Ala? Mai ez dator. Kale egingo du. Montatuko gea. Eta zuek lagundu nahi bagaitu zuen, arratsaldeko 4 hemen izango gara. Naiz irratiaren sintonian, izan ondo, bihar artea jo. Que aportar a la causa. Rosa, Luxemburgo, Campo Amor, Griega, Amazona, Vestal Romana, sendero impío hacia la vida humana, Kenia, Cana, Sajo y Pati, Parque, Hansepur. Yo invoco y Cateva, buscando una luz, buscando una luz, buscando una luz. Yo invoco y Cateva, buscando una luz, buscando una luz, buscando una luz. Yo invoco y Cateva. Desde que Prometeo les mostró el truco del fuego, sometieron nuestro ego desde Atenas a Estambul. Tú y cuantos como tú contra estas dos titanides, corre y dile a ti que no vamos a ser tan dóciles. Imbéciles se creen que son la élite, caerán por su propio peso cuando rescate a Eurídice. Lapídame, humíllame, si quieres ponme un burka, arráncame la voz y el clítoris pa' ser más pulcra. Cóndeme, tápame bien ese escote impuro, no sea que te perviertas de transporte al lado oscuro, no sea que te... Bago Azrianeko lankidek hartuko digute lekukoa naiz irratian, entxe bigarren kafearen azken txampatxua. Esandakoa, bihar arte, ondo izan. La guerra civil como Lisistrata, sin más que decir que aportar a la causa, un tributo a mis musas que luchan. Diciendo que la mujer, si no es prostituta, es tonta, pero si no es ninguna de las dos, lo que sí está seguro es que es mala. Las mujeres no somos ni malévolas, ni malignas, no engendramos el demonio y tampoco somos santas o que nos santificamos cuando llegamos a ser madres. Las mujeres somos mujeres. Keep calm and bigarren kafea.